Prest, lehen da biziko platera egiteko, eta esan da bezala urburuak egingo dituzu, txirlakin, ezta? Hori da. Hori da. Lehen da bizi orduan, osagaiak. Urburuak, txirlak, ardo txuria, perrexila txikituta, paratxuriak, irina, ospina, arrain salda, eta oliba olioa. Basiko gara garbitzen. Urburuak garbitzen. Urburuak garbitzen. Hori da, hola xean. Batzuk osoik egozten dute, zuk horrela ja prest garbituta eta zatituta. Bai, zatituta. Hori da. Noan ez da temporada honena, baina bilatzen dian handik. Hori da. Gero zuk igual garaia danian horrela ingo dituzu konserban, ez da? Bai, konserban zatzen ditut. Eta hau, ordoia jotzeu zeitun, Bai. jarriko deu, urakin. Bai. Eta batzuk limoi erabiltzen duen, baina ni ospina egiten. Ospina. Pitin bat, eta neko izatea. Neko. Hau, egiten du, Bai, beste garbituko dut, Bai, bi. porzio bat ingo dut, eta biki neko izangoa. Bai, biki nahiko, hori da. Rasillo bat entzako nahiko, ez da? Bakoitzetik lau zati, zortzi zati ondo. Txirla bat beste gehiago bota diozu, eta listo. Bai, hori da. Hori da. Hobe gainez. Hori da, bai, bai. Zanan, merkau jartzunen berez arraiare bai, baino itxaskiak eta danetikan, ez da? Denetik da. Denetik dakazuen. Bai. Arrai kontuan dana, Bai. itxas kontuan, azken finean, ez? Bai, hori da. Hori da. Dana arraia bakarrikan, hor arraigikan da ez da zartzen, Ez, ez da? aragi bat ez. Dana arraia. Dana Ez arraia. barazkikan, da ez izar. Ez. Ez aldameneko pabelloian, da ez. Ba, Gehien han badaude inguruan, danetik dago, baina, bueno, Bai. merkatuan dana da arrai mundua. Arrai mundua, bai. Hori da, Kanpotik, hemengoa, den leku guztitik. hori da, oso ondo. Jakiten jarriko deu. Bai, hori da, Eta topea behin jarriko irakiten- diot. Bai, irakiten hasten denean, hogei minutu hola. Hori da, pixkata batzen dut, askarru Bai, irekiteko. bai, tapatu egiteko. Hori da, abek irakiten dauden bitartian. Gatza pixkat botako dugu. Pixkat gatza, bai. Hori da. Bitartian gogorarazi guztioi, aukera dakazuela gurekin konektatzeko, badibidez iradokizunak bialduaz. Eta da, txoriene abildua EITB eus. Eta bueno, bat jaso deu. Aspaldian jaso gabe ginak hau, iradokizuna badakizu, sugerentziak. Bai, azken finean. sugerentziak. Hori da. Eta bat jaso deu. Eta bueno, hemen gauza honak eta txarrak esan berdia, eta jaso deuna da, dana txarra. Euskara, gaizki. Programa txarra, dana txarra. Eta esaten da, ba, zukaldia bere, zaldaba polita. Inguru ez zalda polita ba, Gaur ez? ez du izango dena txarra, Ez dakit, denekin delanik patuko ez ditut. dakit. Ez, arek ez zuen esaten zukaldari jagatikan hola gehien bat, ez? Baina, bueno, ez zola gustora. Ez hola guztua. Ez, hombre, nire eta euskarakin nahi gea pixkanaka hola mejoratzen, zaten dana aditzak eta hori. Eta baita ere, ba, bueno, ba, osagaiak ere hitz berriak ikasten. Hori da. Zurekin ikasi nuen, nola zan, sandia, eta zan angurria. Angurria. Eta zat, hori da, eta bueno, azter ikasten Ez dut uste zerbait. dakitenik, enere Ez, anaia da pixkanaka. maixua eta Bai. Arek esan dit, Arek esan Nik dizu nola erdera zan, bat ezta? pentsasko ite deu. Hori da. Ba, bueno, ba, gustora hartu dugu, eta saiatuko gea mejoratzen, bai euskeraldetikan. Sukaldariak ere, gero eta gobiak ekarriko ditugu. Naiz eta danak pasadianak edo zonak izan, ezta? Hori da. Bueno, ze bialdu iradokizunak eta guk danak izan ditugu. Gustokoak, onak eta txarra. Vale. Esan da gelditu da, ezta? Zake badakizu, mejoratzea, ea nola di joan. Ba, hasikoa, bela hasikoa. Belazikoa. Hori da, hauek egozu bitartean, hemen txenongo gea, eta berehala gatoz. Bueno, ba, Pilar. Pili, Hau. bai, Hau jai hausia daude, atengo hori da, jau. kanpo ordu. Vale. Listo. Atzea, Zea, hausia daude. listo. Orburuak listo. Noa ningo deuna da salsa berdea. Hori da. Oliba olioa. Ni patxoia txikitzeko honez. Ba, nik Nahiko, ez da? Bai. Horixe. Ez eta zuk ikasketak nun dituzu?
Ikasketan lanian. Lanian, Amazan hasi nintzen, 17 urtekin, 16 urte, 17 urtekin. gazteikan, Bai, Hori eta da. morroi. Morroi, Asteartean jun, goizeko behatziteko, eta igandian bostetan atea. Hori da, eta astelena jai, ezta? Eta zelena jai. Bueno, hori da. Ondo, 16 urtekin. 16 urtekin, non Eta gurazuak eta hola sukaldariak, o zuri Aitona, non? aitona? Non sukaldari ona. Bera. Eta berak eukizun jatetxe eta hola, o ez? Bai, ukizuen, Amona Bai. eta Aitona ukizuen jatetxea, lasaten, baina, non urte asko. Urte asko. Hori da. Gerra den buko gauza kontatzen zen. Hori da. Eta geho zuk, hasi zinen Amazan. Baina Amazan ezin Amazan. nintzen, bai. Aiten tamen autorizazioa egin, garaiatan, biharko. Bera, Eradeatikan. edaiatikan. Eta entxen hasi zinen, patata zuritzen, datipula zuritzen, Denetik. dananetikan, ezta? Gorti lekeitioa, lekeitik Eibarrea, Eibarretik Zaragoza, gio Frantzin de gomilin nintzen. Listo, gorritzen nahi da, listo, Hoi ez da gorritzen nahi nondik, lasai. Ardu txurien ondeu. Sí. Txose, pixka forteo? Bai. Man, ardua jetxi behar du. Bai, murriztu. Murriztu behar du. Hori da, bai. Orduan ikasketak eskolatik anetzea pasa, baina bueno, praktikak eta jatetxe desberdinetan Bai. egon izanak, horrekin ikasi. Bai, eta asko ikasten da, Asko, bati beste. realidadia, ezta? Eskotan, praktikakin. Hori da. Ya está. Irina bizka bota gara. Hori da. Eta Espainiatik kanpo etzea joan ikastea, oza, Frantzian dola izan zea baita Bai, ere? Frantzin de Frantzian ere bai, endaian lan egin nun. Endaian, hori da, bai. No, amigo zukalde egiten nun, baina. Bai. Eta gio kanpora bakaziotan. Bakazioetan beti ikasten, ezta? Beste un baten Hola. ingo daur Letoniako sopa bat. Bai, Ara junitzen tortilla patata erakustea izu. Bera. Tortilla patata eta... Eta hori irungo taldiekin juntzinen, o bestela? Ez, Saltoretan? Vitorioko enpresario batek hemen zaun kateat eta nahi zuen hangu bai erakusti hori. Bera. Emango jo kutsara... Bai. Hementxe. Hola, xema. Nahi bari mazu barilla, daneti dakau. Hau irakin, Hori da. zure xabe, Hori da. Horra nahi izan zian zu tortilla patata erakustea. erakusten. Eta gero ikasire bai zerbait, ezta? Bai, ikasi seguro. Bai. Ikasi seguro, beti. Hori aukera izango du bihar etzi, ezta? Bai, uste bilarengo dela, Bihar. ezta? Ez dakit, du nizunean. Zuek adi egon zaitezte, eta bihar ez banen bada etzi. Hori da. Bueno, Hori da. hau ja dago. Adiko txuga katxopak, eositu inonak. Bai. Taka. Hola, xen. Platera oso erresa, deu. Bakarrik lana dula katxopak garbitzi eta Hori hostia. da. Bueno, alkatxofa, urburuak, baita ere, hori da. Honra, gota dituzu almen jaken, enpetzate balen bat o beste gehiago, baina, bueno, danak. Denak barrura. Oiazunen, hau merko oiazunen. Hori da, bertatik berta, Tapa, Gaina izan berda, aste honetan ekarri dizun, zeak bai arraiak eta txirlak eta hori dana, denan merko oiazunetik. beak oparitu dizu, Bai, beak operatu dira. Mendikan eskerrik asko man, Bai, zubadak izurrengo mil esker. batean pintxo babaire manin berbea, ez da? Bai, portatzen naiz, portatzen naiz. zea. Bai. Ondo. Hori da. Bueno, zuei izan baita ere, ez dakit ordutegi aldaketa eduki deu, txorienen, eta bueno, orain, Baskala horretik gabiltza, badakizue, behin ez badakizue ze jarri bazkaitako, mentxen, hartu, horburu, ez badakazue egosteko moduan, foto bat hartu, zabaldu, txirlak edo zerbait eukiko zu eskura, tak, saltxa berdian, beira, batera prest. Bai, Gero lehenbiziko Baskal platera ona. Bai, aste asko egin ditugu Baskal ondoren, eta orain gabiltza Baskal aurretikar. Paskaltzen, hortzen. Ideiak ematen bihar ze jarri bazkaitako. Hori da. Momentu hortan, bai. Hori da, baina gu beti presente, ezta? Hala izan dira. Saltza berdia, guri hemen da saltza berdia. Bai. Hala esaten du, ezta? Uste beltza guriogua dela. Baitaren, Beltza leku gutxitan zen bere garaien. hori da, bai. Zazabitu. Bai, Nandik kanpoko jende etortzen da eta asko harritzen dira. bai, joko behin porratu ezkio gustora. Bai. Beldurtu iten dira zira batean, baina gero gustora. Hori ingurun txipiriak eta hor jaten dira Amerikana erara asko. Bai, hori da.
tomatetan eta horrela, ezta? Pues ja, ina dago, Bar, Pasu naizunean, platereratu egingo dugu. bi osko xamarra daude, baina hoi gehirikiko dira. Horiek irikiko dira, azkenengo momentuan behar, irikiko dira, azkenengo berotasunekin. Listo. Bestela lehortu iten Itzali dira. eta listo. Bai. Eta gero almeja egiten da gogortu baita. Bai, goma. Hori da, hori da. Bai. Hazi itxura, eta usaia. Hori niretza bakarrikan usaia, hori biluntza. Bai, bilantza. Bueno, almeja harrak, Zabarria. Tamainuz behin eben, neurri handikuak. Vale, nikoa zu, Listo? Bai. Bai, nahikoa dut. Hori da, gaurko lehinda biziko platera, berala, gure azken ikutuak izan da. Orburuak garbitu eta zatitu, ura, gatza eta ospinetan egozi, baratxuria txikitu eta oliba oliotan zuestitu, ardo txuria bota eta murriztu, irina gehitu, arrain zalda bota, perrexila ipini, orburuak zartu, eta azkena txirlak gehitu, guztia bat egin eta aurkeztu. Prest dastatzeko, orburuak txirlekin. Okaso honetan txirla gehiago daude eta txirlak orburuekin. Ez dakit, ezta? Nola da? Hobe. Hobe, ezta? Dana ona. Hori da, lehen da bizi. Ba, txirla bat, pixka saltza jarko jo gainetik, hola, Eta barrura. Txila harrak, ondik. Ondik harrak. Eta nola zabalduta zituen aurkeztu dituzun, gauzik onena hori xen. Bai, bestela zituen gortu iten da. Eta guan, a ber, bekatxopa, orburuak. Hori da. Igertzen da freskoak inen dituzula, Bai, porque dakae, beste igual pixka bihun egin sensazioa, askotan potua zabaltzen duenean, da, hau. Freskoak badu... Azido asko gitzeu, Bai, txuintzeko. bai, horretian abartere bai bine, bueno, geuk egoziak hori beste ikutu badaka, ezta? Horren aprobatua, ezta? Bai, Aprobatu. superau, Vale, beste Hori un da. bat ordo. hori da. Eta guan, bigarrengo platera, Mexiko, badakizue, bagatoz.